askotan saiatzen gera, elikagai hauen ospea kentzen, baina hola gure erantzuna ere galdu egiten du indarra edo, ez? Orduan saiatu egin behar duguna da ulartarazten produktu ultraprozesatuak eta prozesatuak ez direla berdinak, eta bestaldetikan estentsiboki sortzen diren produktuak edo intentsiboki sortzen direnak ez datorrela bat, ez? Azkenean saiatu egin behar gera ekoizpenera juten, ikusten ze dagoen atzian, ze nolako prozesaketa egondan elikagai horren atzian, eta orduan gure erantzuna aukiko dugu. Orduan ezin ditugu orokorrean esan janari guztiak, talde bateko janari guztiak txarrak direnik.